Tenemos una no mesa redonda de lujo. Mai ez inguru luxuzkoa dugu, sektoreko industriaren adituak ditugu hemen, eta hitz egingo digute gaur egun bizi dugun une korapilatsuaz. Urtero proak antolatzen du mai inguru hau, hemen Katalunian, Balearetan, Valentzian eta gutxi barru Sizilian dagoen, hau ere astearteko txistea da, motorea pixka bat berotzeko. Eta urtero eztabaidan aritzen gara hemen, eta gure asmoa da, hemen zinemaldian egiten ditugun eztabaida hauetan ikusta pixka bat zein egoeratan gauden, elkarrekin ikusi ahal izatea zein aukera izan ditzakegun etorkizunera begira, eta horretarako hemen ditugu adituak, baina baita ere gustatzen zaigu zuen galderak, iradokizunak, jasotzea, eta horrela solasaldi bat egin dezakegu. Nazioarteko ingurune batean gaudenez, gaztelaniaz hasiko gara, baina ingelesera ere jauz egingo dugu, eta beste hizkuntzarako itzulpena behar baduzue, baditugu tresnak, hizkuntza aldatzen joango gara, jario handiagoa lortzeko eta denontzat arinagoa izateko. Sartu dira kanpoa daudenak, beraz, hasiko gara. Europan koproduzitzea berez bi termino korapilatsu dira, Europa eta koproduzitzea. Zergatik dira bi termino korapilotsu? Koproduzioa koproduzioaren inguruan ikamika handia dago azken aldian, finantzatzaile berriak, leiho berriak zabaltzen dira, beste batzuk itxe egiten dira, inguruna aldatzen ari da, azkar, Alexanderrekin ari nintzen hain zuzen ere horri buruz hitz egiten, eta aldaketa dramatikoa izaten ari da. Produzitzaileen korronte batek uste dute oraindik ere produkzioa dela zinema independentea salbatzeko bidea. Beste batzuk aldiz amore eman dute, baina eztabaida bat sortu nahi dugu, koprodukzioaren arauen inguruan, ea merezuen horiek eguneratzea, eta Europa ere aldaketa handiak jasaten ari den lur zati bat da, abertzaletasuna gora egiten ari da, hainbat herrialdetan, Danimarkan, beste hainbat herrialdetan ikusten ari gara nola ari diren arauak aldatzen. Eta badago lurraldetasun gero eta handiagoa. Eta hori ere esploratu beharrekoa da, benetan badago borondate europar bat, edo hori ere aldatzen ari da. Eta izlari emango dietitza, haien ardura delako hitz egitea, eztabaidatzea. Silvia nora daukat, ICA, Instituto de Cine y Artes Audiovisualesetik dator, bera. Eskerrik asko, Silvia, haren ondoan. Ifa Sullivan, Subotica Entertainmentetik dator, Dublinen du egoitza. Irlanda ere oso interesgarria da, koprodukziorako lurralderik interesgarrienetarikoa. Eta hain zuzen ere horri buruz hitz egiten aritu nahiz berarekin. Haren ondoan Alexander Bor, ZDF artetik dator, erreferente bat da ere, eta era guztietako koprodukzioetara ohituta daude, harmonizatzen dituzte, sistemak, sentsibilitateak, eta horretan bereziki trebeak dira, horretan espezializatuta daude. Jarritzeko Adrian Monés daukagu, Fasen Filmsetik dator, Espainiatik. Internacional. Eta azkenik Martin Lucas daukagu, berak Europako salmenta agentziarik interesgarrienetarikoa du, New Europe Film Sales Poloniakoa, oso interesgarria ere, eta oso espezializatuta daude ere altxor txiki horiek bilatzen, proiektuak hasieratik eusten eta horietan involukratzen.
Eta gustatuko litzaidake ere oso labur aipatzea nortzuk zareten, nola iritsi zinaten hona edo zer egiten duzuen, eta gero eztabaidan sartuko gara. Buenos días. Yo trabajo en el ICA. Egunon, nik ikan egiten dut lan, eta guk nazioarteko koprodukzioak ornesten ditugu, diru laguntzak kudeatzen ditugu produkziorako. Ingurunea Davidek esan duen bezala aldaketa handiak jasaten ditu, plataformen ondorioz aldaketak sortzen ari dira, kontratuak aldatzen ari dira, telebistekin zeuden kontratuak. Orain plataformekin egiten dira, nazioarteko salmenta plataformekin egiten dira, dena aldatzen ari da eta arauak oso atzetik doaz. Ez doaz aldaketekin batera. Oso motelak dira aldaketa horiek, aldaketa bat egin nahi dugunerako, sektoreak dagoeneko beste norabidera jauzi egin du. Eta egia da, Espainian oraindik koprodukzioa egiten dela, eta azkeneko bizpahiru urtetan, gero eta koprodukzio gehiago egin ditugu Europarekin, orain arte batez ere Hego Amerikarekin aritzen ginen, eta orain Europarekin aritzen gara koproduzitzen. Izan ere, aurtengo diru laguntza eskarien datuak ditut, orokorretan, 45 eskaritik, 17 nazioarteko koprodukziokoa dira eta 13 Europarekin. Hautazkoetan 259tik, 75 koprodukziokoak eta 34 Europarekin. Film laburretan, 5 koprodukzio daude 3 Europarekin. Batez besteko aurrekontua, Europako koprodukzioetarako, bada Iberoamerikarekin egindako koprodukzioen batez besteko aurrekontua, baina altuagoa. Beraz, nik datuak ikusi ditut azken urteetan eta ikusten ari nez aldaketa bat gertatzen ari dela. Iberoamerikarekin koproduzitzeaz, Europarekin produzitzera pasatzen ari garela. Ezakit gehiago sakondu behar dudan, edo bai oso datu interesgarria da. Tradizioa hori izan delako eta horren joera aldatzen ari delako. Ifa? Barkatu nik ingelesez hitz egin beharko dut, ezakidalako gaztelaniaz. Ni Irlandako Subotika enpresan izenean nator, 20 urte daramatzagu sektorean, eta Davidek esan bezala, eskarmentu handia dugu koprodukzioan, Davidekin ere asko koproduzitu dugu, esperientzia bikaina izan zen. Gainera hori ere esan beharra dago. Eta Irlanda eta Kanadaren artean tratatu bat dago, eta horrexegatik haiekin ere asko koproduzitu dugu, herrialde nordikoekin ere bai, eta ikusi dugu haien kultura ez dela oso fiskalizatzailea, eta horregatik zaila da haientzat diru laguntzak lortzea, obari fiskalak lortzea, eta horregatik beste herrialdetara jotzen dute. Guk Subotikan batez ere filmekin lan egiten genuen, eta azken 3-4 urtetan gero eta gehiago sartu gara ere telebistaren munduan. Gero eta eduki gehiago behar dira, plataforma gehiagotarako, eta horrexegatik iruditu zitzaigun interesgarria izango litzatekeela eduki gehiago egitea eta soilik telebistarako edukiak. Irlandan, obari fiskala 32%koa da, hori oso interesgarria da. Badaukagu ere jende oso ona, maila teknikoan. Baditugu ere paisaia zoragarriak. Egia esan, nik uste tandem oso ona egiten dugula Espainiarekin. Guk berdea ekartzen dugulako, eta hemen hondartzak eta bestelako gauzak dituzuelako guk ez ditugunak. Horrexegatik, gidoi baterako
behar bada herrialde bero bat, eguzkitsua, Espainia hortxe dugu guretzat herrialderik gogokoenetarikoa da gainera. Adibidez, gidoi batean Afrikan gertatzen diren eszena baldin badaude, Espainian grabatuko ditugu. Nik pizgarriei buruz eta obariei buruz hitz egingo dizuet. Proiektua Irlandakoa da, berez, bere DNA-an, eta horrexegatik pizgarria asko ditu. Eta Espainian bezalaxe, guk ere badugu, Irlandera, ingelesa ez den hizkuntza bat, eta hori ere interesgarria da, gu egiten ari garenerako. Ezin gara kexatu egia esan. Irlandako sistema ezagutzen ez duzuen ontzat, bi bide dituzte haiek, 4-8 bat araua deritzona, bada bide fiskala, iaia automatikoa da. Zuk kontu batean jartzen duzu, gastatuko duzun dirua, eta 24 ordura, 22 hori jasotzen duzu, produzitzen hasi zaitezke, dozein unetan, erabil dezakezu pizgarri hori, beraz, izugarri azkartzen du prozesu guztia. Eta IFAk aipatu du edukia bertakoa denean, badago batzorde bat, hor jendea benetan begiratzen du, edukia nolako izango den, arreta jartzen diote interesgarriagoak izan daitezken puntuetan. Eta ikuspegi oso industriala dute, oso lehiakorrak dira, beraz, eta badago ere faktore kultural hori. Alexander. My name is Alexander Bohr. Alexander Bohr dut izena. Eta ZDF arteerentzat egiten dut lana. Arte gure kanal kulturala da. Eta eskerrak eman nahi dizkiot Donostiako zinemaldiari gonbidapenagatik, izugarri gustatzen zait Donostiara etortzea. Hori aitortu behar nuen. Eta pentsatzen ari nintzen, nola azaldu zeren bila gabiltzan. Zein den gure helburua. Saiatuko naiz laburtzen, istorio benetan luze bat. Telebista kate gisa, saiatu gara arte eta entxegu edo autore zinema hori kontserbatzen, bi bideetatik. Alde batetik, erosi egiten dugu, aurre salmentak egiten ditugu, eta bestalde koprodukzioa egiten dugu. Koprodukzioaren bidetik, batez ere, Europako proiektuekin lan egiten dugu, Europako filmen laguntza izaten dugu. Datuan nahi baituzue, hemen egongo nahi zinemaldian zehar, eta gelditu iezadazu eta kontatuko dizue dena. Espainiako 3 film koproduzitu dituzuen Nostromosekin, ez da? Bai. Baina hori gure kate nagusiarekin egin genuen, eta hori ez da bateroikoa gure kate nagusian, askoz komertzialagoa den edukia dugulako, ikusleriari oroar bideratuta dago edukia, eta arte, kanalean batez ere entxeguak jartzen ditugu. Egunon, eskerrik asko, hemen nahingo izagotegatik, Adria Monez naiz, Fasen Filmsetik nator, Bartzelonatik. Eta gu badaukagu El Fiscal Presidente y la Espía izeneko serie bat, Argentinan gertatzen da, eta oso ongi erakusten du koprodukzioa funtzionatzen duela. Hainbat herrialdeko kideak ditugu produzitzailea, eta beste herrialdetakoak dira. Oso sormen handia behar da beste herrialdekin lan egiten dugunean. Eta guri iruditzen zitzaigun koprodukzioak errazagoak izan litezkeela.
niri gustatzen zaizkit, baina agian ikuspegi erromantikoago bat dut. Aniztasuna balio bat da, baina askotan zaila da ikuspegien enpresarialarekin ez galtzea, aniztasun hori, edertasun hori, uste dut denbora, edukiari eskaini beharko litzaiokeela, eta herrialde bakoitzatik esan beharko luketela nola funtzionatu dezaket honek hobeto nire lurraldean, uste dut hor jarri beharko litzatekeela arreta. Eta askotan, koproduzitzaile gisa etortzen zaizkigunean, guretzat zaila da esatea zein ekarpen egin dezakegun, ez daudelako laguntza produzio minoritarioentzat. Portugalekin produzio bat egin genuen eta hor bai sartzen ginela minoritarioan, baina herrialde guztiak ezin dira hor sartu. Eta hori ere, mai gainean jarri nahi nuen. Perfect. My Spanish is also really bad, so I'm going to do it in English. I'm come from Poland, which is sort of quite a... Nik ere oso gaizkitz egiten du gaztelaniaz, beraz, ingelesez hitzengo dut. Ni Poloniatik nator, salmenten ikuspegitik exotikoa irudituko zaizu, ez gara ez Alemania, Erresuma Batua. Guk 6 urte daramatzagu koprodukzioan, eta batez ere Eskandinaviarekin lan egin dugu. Ramsekin hasi zen dena, seguru ikusi duzuela ariei buruzko proiektu bada. Eta bestelako proiektutxoak jarri ditugu martxan ere, Espainiarekin, Latinoamerikarekin. Noberanto 83 filmarekin hasi ginen horretan, eta horrek ongi funtzionatzen du, merkatu horietan pixkanaka sartu gara, koprodukzio handiren bat ere egin dugu, eta guk baditugu laguntzak, produkzio minoritarioetarako 3-4 urte, da abian jarri genuela. Polonian zer genuen lehen, holokaustoari buruzko filma, besterik ez. Ez genukan produkzio sistema bat, bere horretan, orain bai, aldiz. Eta ari gara esan bezala produzitzen Asiarekin, Latinoamerikarekin, Brasilekin, Kazakstanekin. Ez ditugu hitzarmen asko sinatu, gure funtsa ere ez da horrekin kezkatzen egia esan. Uste dut guztira 3 edo 4 sinatu direla, eta Poloniako merkatuari dagokionez, Europako Film Institutuaren mende gaude batez ere, eta koprodukzioetarako edo salmentetarako lan egiten dugunean funtsak bilatu behar izaten ditugu. Guk estali gabe ditugun zati horiek estaltzeko. Batzuetan inbertitzaile pribatuak bilatzen ditugu, Polonian dauden edo ez dauden kideak. Telebista kateen kasuan, adibidez, Polonian, aurre erosketak soilik eduki poloniarrentzat egiten dituzte, telebista publikoa zari naiz. Beraz, gure industria, gure sektorea oso aktiboa da, oro har gaur egun, eta baditugu ere Poloniatik kanpo dauden 30-40 milioi poloniar, asko Irlanda daude gainera, eta horiek ere bere ekarpena egiten dute. Nik uste gure herrialdeko ekoizpenetxeak ongi egiten ari direla, jarduera ona edukitzen ari direla. Lehenengo inpresioa da, giro aldatzen ari dela, joko arauak aldatzen ari direla, baina koprodukzioa bizirauteko modu bat dela, baldin eta eraginkorra bada. Eta Silviak esan bezala, Europan ere koprodukzio joera gero eta handiagoa dago. Eta hor, deigarria gertatzen zait, Hace poco, ante la incertidumbre, erreziprozitate hori herrialden artean. Erresuma Batuan badakizue gaitasun berezia dutela, gertatzen denari aurre hartzeko, eta horregatik erabaki dute
ituna aldatzea, berrikustea, lehenik eta behin malguagoa izan dadin, Europarrek, Kanada, Hego Afrika, Australia, Latinoamerika bezalako herrialdekin koproduzitu ahal izan dezaten, hitzarmen izateko beharri gabe, ikusiko dugu gero hori gatazko atxua izango den edo ez. Euneko hori murriza 1/5 aldebikoetan, eta mai gainean jarriko du beste kontu bat. Erresuma Batuan normalean oso aurreratuak izaten dira, proposamenak egiteko orduan. Urrats horiek egiten ari badira, iruditzen zaizue horrelako testuinguru batean lehiakorrak izateko malgutu egin beharko ditugula arauak, europarragoak izan beharko garela. Zein da zuen iritzia? Ikatik hainbat fronte ditugu, irekita, pizgarri fiskalak aldi batetik, grabazioak sustatzeko, Espainian, badaukagu ere sozietateen gaineko zergaren kontua, produzitzen duten enpresentzako pizgarriak, bestalde ere, errege dekretua aldatu nahi dugu, nazioarteko koprodukzioa arautzen duena, gaur egungo aldaketetara egokitzeko, eta noski horretarako sektorearekin lan egin beharko dugu beharrei erantzun diezaien. Baina aldi berean badakigu presioa dagoela, diru laguntza koprodukzio handiez gain, txikiek ere jaso ditzaten. Beraz, nahaspila horretan aurkitu beharko dugu egokitzeko modua. Eta kontuan izan behar dugu dekretua egokitzerako sektorea hortik mugituta egongo dela, hau da aurrera egingo duela dekretua iristen denerako. Beraz, koprodukzioak oroar nazioarteko itunetan oinarritu beharko lirateke, Brexita egon edo ez, Erresuma Batuarekin Europako ituna edo hitzarmena jarraituko genuke, eta gero aldebikoak ditugu hainbat herrialderekin. Argi dago, denon artean, ados jarri behar dugula, ez gaitezen izan bakarra gure errege dekretua aldatzen. Europako herrialde guztietan egin beharko da. Eta aldebiko hitzarpen horiek aldatzen zaila direnak ere, koordinatuta egon daitezen. Nazioarteko koprodukzioak onartzen baititugu Espainian eta onesten baititugu, eta guk horien berri ematen dugu. Gauzak nahazten ari naiz, baina zuke koordinazioa aipatu duzu eta hain zuzen guk herrialde batekin koprodukzio bat onesten badugu, horren berri ematen dugu. Koprodukzioaren onospen hori, berehala jakinarazten zaio, koprodukzioa egingo dueneko herrialdeari. Eta behar dugu erreprozitate hori, herrialde horiek esan diezaguten, honesten ote duten koprodukzio hori. Horrere koordinatu behar gara. Gertatu izan zaigulako koprodukzio batzuk onartu ditugula, film bat etortzen dela, herritartasuna lotzeko, etortzen da, ematen diogu, eta hori egin ostean, koprodukzioa egiten zuen herrialdeak esaten digu ez duela honesten koprodukzioa. Beraz horrelakoa gertatzen dira. Edo gerta daiteke ere, koprodukzioan oso aurreratuta dagoen film batean, beste herrialdeak ez duela honesten, eta ez badira bi alderdiak ados jartzen, ez da koprodukzio bat. Brexitari dagokionez, arazo bakarra dira Britaniako langileak, ea Espainiako langile gisa etor daitezkeen, Europako langileak diren heinean, orain arte bezala, eta Brexit gogorra gertatuko balitz, akordiorik gabea, ziurrenik,
koprodukzio batean, naiz eta Frantzia eta Espainiakoa izan, Britaniako langilea baldin badaude, komitatetik kanpokoak izango dira, beraz hor arazoak sor daitezke, beraz koordinazioa behar dugu. Vale. Alexander, Alexander? how do you do? Well, first of all, I have to say I don't care where a script comes from. Niri ez zaita xola gidoia nondik datorren, historioa interesgarria baldin bada, eta merezi baldin badu, historioa kontatzea, tokikoa baldin bada, eskualdekoa, unibertsala izan daiteke, eta denek uler dezakete. Eta horixe da hain zuzen gure abia puntua, gidoia bera. Beraz, gure erabakiak hartzeko orduan, gidoia hartzen dugu kontuan. Gero saiatzen gara ere zirriborroak egiten, garatzen. Demagun Portugaleko filma dugula, produzitzaile portugaldar batekin, eta batzuetan lagundu egiten dugu koprodukzioaren bitartez, eta horrek aukerak zabaltzen ditu finantzak eta lortzeko. Alemanian filma osorik Portugalen grabatu arren. Beraz, gure arazo nagusia da, honi bizitza ematea, filmari laguntzea egin dezaten, eta aukerak ematea koprodukzioentzat. Uste dut beharrezkoa dela, gehiago hitz egitea edukiei buruz, ez hainbeste zergei buruz, eta barnoski hori ere oso garrantzitsua da. Eta bigarren urrats bat litzateke, aurkitzeko zein izan daitekeen herrialde nasketarik onena, koprodukzio baterako. Yo estoy muy de acuerdo con yo creo que aquí Alexander lo que dice, encontrar historia. Ados nago. Funtzionatzen duten historia kontatzeaz ari da. Alemaniatik adibidez bilatzen zituzten eduki batzuk non adibidez Polonian, katalanez egindako film bat dago, eta hori da Europan gertatzen den, adibidez Estatu Batuetan ez da gertatzen, eta hori da anistasuna. Historio desberdinak konta daitezke eta oso jende anitzari eragiten dioten historioak. Nik uste dut hori paregabea dela, eta zuzendari baten ikuspegitik oso zaila da hori aurkitzea munduko beste leku batzuetan. Nik uste dut talentu asko dagoela. Laguntza apur batekin eta batzuetan ez da soilik diru kontua baizik eta arauak eta bar kontuan hartzea eta denbora badago. Koprodukzio txikiak etorriko dira, baina nire kasuan adibidez, koproduzitu egin dugu Irlandarekin, Alemaniarekin, Poloniarekin, ere bai txiki bat egin genuen eta beti egoten gara beste herrialdeko batekin harremanetan, edukia aztertzen dugu, hau egin dezakezue, beste hau, eta Irlandarekin ere bai, hori egin genuen, Tax Shelter egin genuen, aurre salmenta bat egin genuen, Poloniarekin produkzioaren osteko akordio bat izan genuen, jendeak zerbait kontatzen zizun, eta gero gertatzen zen, benetan, ze polita den hori ez da, guk uste dugu ekarpen hori egin dezakegula maitasuna eskaini aldiego, eta gero, hau gerta daiteke zein da hori gertatzearen eunekoa, gero zure proiektuak dituzu, ez da, zuzendari gisa, produzitzeko, eta momentu batean, badituzu gauza batzuk, erakunde batzuk, banatzaile batzuk, eta gero zure proiektu handiarekin joan bersara eta txikiarekin, eta bi aukera daudenean zaila da, ez da nola egin erabaki, oso zaila da, baina nik benetan sinisten dut koprodukzioetan, eta Europak ekartzen duen horretan naiz eta egun nahiko tristea den egoera modu globalean eta alderdi askori dagokienez, baina nik uste dut potentzial handia daukala eta konponketa txiki batzurekin Ferrari bat izan liteke. Asteartea egun handia da eta benetan hori uste dut, hemen daukagu mai hau, beraz uste dut simpleagoa dela, uste duguna baino simpleagoa. Guztiz ados nago berarekin, gidoia funtsezkoa da, abia puntua da, baina hori gora behera, koprodukzioari dagokionez, tratatuak bi modutara eman daitezke, eta nik horrela egin dut urte askotan.
ofizialki tratatuekin edo trataturik gabe. Europan koprodukzio tratatuak ditugu, itunak ditugu, baina batzuetan aurretik lan egin baduzu enpresa horrekin, badago administrazio geruza bat gehiago gainitu beharrekoa, eta dagoeneko ezagutzen duzuna, eta ikuspegi horretatik ere kontuan hartu beharreko zerbait da. Baina, inoiz ez baduzu enpresa horrekin lan egin, abantaila bat izan daiteke, babes zaitzake. Europan nik uste dut, kanpoko herrialdekin lan egitea, adibidez estatu batuekin lan egitea, ez dela berdina. Ez duteko produkzio kultura berbera. Hau da, lan egiteko oso modu desberdinan daukate, eta diru laguntza pribatu asko daude. Eta zaila da horregatik, zerga asko daudelako, eskualde mailako zergak ordaintzen dituztelako, eta ez dauketelako koprodukzioko tradizio bera, eta batzuetan, Amerikarrak sartzen direnean koprodukzioetan ematen du, ez dutela modu demokratiko horretan lan egiten, ez dutela modu berean lan egiten, eta horregatik babestu egin behar dira konpainia horiek. Niretzat, hori egin behar da. Hau da, metodo bat ezagutzen baduzu, lan metodo bat ezagutzen baduzu, beti da errazagoa. It's a completely different game, which I like. I think it's a sort of understanding of our system. Guretzat, estatu batuetan lan egin genuenean, oso garrantzitsua izan zen gure sistema ikustea, baina kanpotik. Horregatik oso inspiratzailea izan da. Guregana begiratzen dute, baina edukiari dagokionez guretzat oso garrantzitsua da. Askotan esaten dugu hori salmentei dagokienez. Askotan Europako produzioaz ari gara, eta badago pertsonaia bat, bost pertsonentzako, eta hori egin daiteke Alemanian, Polonian, dirua edo nondik etor daiteke. Guk pudin europeo deitzen diogu gaztelania. Zergatik? Pertsonaia batzuk ditugu, Frantziatik etor daitezkeenak, Poloniatik etortzen direnak, leku askotakoak izan daitezke, Alemaniakoak adibidez ere bai. Beraz, kombinazio hori garrantzitsua da, eta ezaizu benetan asola zein den pertsonaiaren kultura, jatorria. Eta hori da benetan okerrena. Historia gustatzen ez bazait, berehala, ukatzen dut, hau da, produktua ukatzen dut, ez dut nahi, hori da abia puntua. Proiektu interesgarri ororen abia puntua da, eta orain Polonian badaukagu salbuespen fiskal hori eta horrelako proiektu asko gauzatzen ditugu. Beraz, batzuetan pentsatzen dugu egin dezakegula, eta egoera interesgarria dela esan dezakegu, baina pizgarriak ditugulako. Izan ere horiek 50 milioi eurora heltzen dira industria horretara bideratutakoak, eta guztiak saiatzen dira bere zatia lortzen, eta modu desberdinetan egiten dute, agian ni ez nintzateke horretan tematuko. Orain, edukiaren aurkagoa, Alexanderrek esan bezala, baina nola saiez dezakegu hori, nola ekidin dezakegu, badago formula bat, Commissions Editor deitzen dira, zuek horiekin lan egin duzue, bai telebista desberdinetakoak, erakunde desberdinetakoak, erakunde publikoetakoak, alegia, eta bertan badago pertsona bat prozesuan aholkatzen zaituena, ja heldutze prozesu batera heldu arte. Ez dakit horretan izan duzuen esperientzia, Adrian, horretan izan alduzu esperientziarik? Atzerriko proiektu ez ari gara? Esperientzia izan genuen, koproduktore eta produktore atzerritarrekin lan egiten. Gero pitxina egingo zuten eurek telebistan eta produktorekin, eta hasieratik nola garatu den ikusi dugu. Ikusi dugu salmenta etxeekin, hau da, haiekin jarri gara harremanetan iraganean, azaldu diegu nola da proiektua, eta asko egin dugu hori koproduktoreekin, eta Europudin horiek saiestu ditugu. Hori egiten saiatu gara, baina dirua lortzeko gastu bat egin behar duzu, ekipoarekin, aktoreekin izan daiteke,
modu desberdinetan egin daiteke, eta idealena da tokiko istorioak izatea, eta horiek bidaiatzea. Taldea hori izan daiteke, baina muga horiek saiestea izango litzateke honena. Gerta daiteke Holandako aktore bat eukitzea, Sorian bizi dena, Bartzelonan posible da, baina Sorian bizi dena, Peruko auzokide bat daukana, bai, hori gerta daiteke, baina bueno, Kazastaneko auzokide bat duena eta zentzurik ez duena, hori asko gertatzen da eta arrisku bat da, nik horrelako filmak egin ditut, bai. Alexander, hori aurkitu ohi duzue, normalean nola jartzen zarete ados, nola adosten duzue lurralde desberdinak eta sentsibilitate desberdinak uztartzeko? Beti, eta esan behar dut, beti daukadala susmoa. Produktore bat hurbiltzen zaidanean eta esaten didanean, historia, adibidez, Finlandian gertatzen dela, eta gero Italiara aldatzen dela, historioa, eta proposatzen didanean zuzendari horrek casting bat egitea aktore nagusia aukeratzeko Alemaniako aktorekin, beti pentsatzen dut gauza bera, beno. Agian hauze ez da niretzako filmik egokiena, ezta? Hau ez da bakarrik gertatzen Europako zineman, arazo berbera daukagu Alemaniako zinemaren eremuan diru laguntzak daude, Berlinen, Bavarian, beste eskualde batzuetan diru laguntza desberdinak daude, eta Alemaniako filmek bidaiatzen dute herrialde osotik, eta horrela diru laguntza jasotzen dituzte, finantziazioa jasotzen dute leku desberdinetan, eta beren motivazioa ez dago historian edo gidoian oinarrituta. Hau da, historioa eraiki egiten da diru laguntza horiekin, finantziazio horretatik abiatuta. Saiatzen gara horrelako proiektuak saiesten. Askotan aurkitzen duzue hau? Bai, egia da. Horrelako proiektuak aurkitzen ditugu, finantziazioa behar dutelako proiektuek, diru laguntzak eskatzen dizkigute, eta proiektua diru laguntza horietara egokitzen dute, eta diru laguntzaren puntuazio irizpideetara egokitzen dute. Logikoena izango litzateke proiektu bat egitea, hau da. Zuk nahi duzuna, zuk nahi duzun gidoiarekin, landu nahi duzun gidoi horrekin, eta gero ikus dezakezu benetan diru laguntza ematen dizuten, eta ez alderantziz. Hau da, ezin egin proiektua diru laguntza horretan pentsatzen, baina bai, hala da, pizgarri fiskalak Espainian ez dira bat ere egokiak, eta ez dute ondo funtzionatzen, eta gainera ez denez babesten finantziazioa atzerritarra bilatzea eta koproduzioaren formula hori, nik uste dut modu bat bilatu behar dela hori lortzeko. Nik uste dut herrialde batekin koproduzitzea ez dela desesperatuta egotea. Ez, niretzat oso egokia da proiektu beste herrialde batzuetara irekitzea, beste produktore batzuetara irekitzea eta aktore europarrak egotea bertan murgiluta, europakoak ez direnak, eta hori guztiek ekarpen handia egiten diote proiektuari. Beraz, pentsatu behar dugu nola uztartzen dugun hori, zuzendari baten askatasuna, produktorearen askatasuna, berak nahi duen proiektua egin dezan, eta gainera nazioarteko salmenten babesa lort dezan, eta gainera nola lort dezakegu gure herrialdean finantziazioa lortzea, edo beste herrialde batean. Nola uztar dezakegu hori benetan proiektua aurrera atera izateko. Baina arazoa zein da? Kontua da, gauza asko sartzen direla, jokoan arau asko daude, organismo desberdin asko daude, eta horregatik oso zaila da dana koordinatzea, baina nik uste dut modu bat aurkitu behar dugula hori lortzeko. Gainera, aprobetxatu behar da, badaude produktore batzuk, oso esperientzia onak dituztenak beste herrialde batzuekiko koprodukzioan, eta horregatik uste dut modu bat aurkitu behar dugula, bestei ekarpena egiteko, hau da, bestei kontatzeko bere esperientzia nola lortu duten kontratu bat, nola jarri diren harremanetan produktore batekin herrialde zehatz batean, eta ez bakarrik Europan bertan errazagoa delako, baina badaude beste herrialde batzuk Europakoak ez direnak, eta batzuetan zaila da, ez da, pentsatzen duzu, aprobetxatu beharko genuke produktore horien ezagutza koproduzitu dutelako beste herrialde batzuekin eta aprobetxak genezake beste koproduktore batzuek ikas dezaten. Beraz, denon artean modu bat aurkitu behar dugu. Ez bakarrik organismo ofizialek baizik eta sektoreak ere bai koordinatzeko eta guztion eskarmentua baleatzeko eta egokitzeko gai izan behar gara araudi batean non argi dagoen
dana zehaztu behar den pizgarri fiskalek nazionalitate bat eskatzen dute, diru laguntzak lortzeko eskatzen da talde tekniko eta artistiko bat egotea herrialdean bertan edo Europan, horiek direlako betekizunak, bale, hauek dira diru laguntzak, baina ez dizkiegu emango pertsona zehatz batzuei, ezta? Orduan, guzti horrekin lortu behar dugu proiektuak egitea onak direlako, ez diru laguntzak ditudalako, pizgarriak ditudalako eta orduan proiektua egokitzen dudalako irizpide horietara. Hori da ideia, hori da gure ideia eta horrekin lan egitea da gure asmoa. Asko interesatzen zait aipatutako ideia bat. IFak aipatutakoa, batzuetan tratatua erabiltzen dugu eta beste batzuetan ez dugu tratatua erabiltzen. Hau da, ez duzu tratatua erabiltzen aukera bat dagoenean. Ni adibidez, onan nator koprodukzio foro honetara, zoragarria da eta proiektu ikaragarriak aurkezten dira hemen. Eta esan bezala, bai, badago bat, maite minduta naukan atzo ezagutu nuen proiektu hori, baina ez daukat bere alakotasuna eta badaude beste 40 pertsona aurreti beste leku batzuetakoak eskaintzak egiten dituztenak. Hor aukera daukazu produktore ona izango zarela adierazteko, baina zuek esaten duzue. Ez dut tratatua egingo, baina ekarpenak egingo ditut. Beraz, malgutzeko modu hori, abagunea lortzeko benetan aukera hori lortzeko eta imagina ezazue. Adibidez, badago Janeke zuzendaria. Janekerekin lan egitea pilo gustatuko litzaidake, ez esan mesedez, ez esan grabatzen ari gara, bueno, ez da zer gertatzen, baina bai, egia da aukera bat badago balia dezagun, hori lortu duzue Irlandan, eta gainera ez hori bakarrik, ez, horrez gain identitate bat sortu duzue, badakigu zer den Irlandako film bat edo Irlandako edukia daukan film bat oso ondo dakigu. Bera zein da zuen harremana hizketakideekin, koproduktorekin, nola da zuen arteko harremana? Uste dut Brexitaren ostean ingelesez hitz egiten duen herrialde bakarra izango garela. Eta esperientzia desberdina daukagu Europarekin alderatuta. Ingelesa hitz egiten duen herrialde bat gutxienetariko bat garelako. Badaude leku asko non pelikulak ingelesez grabatzen diren, baina gu herrialde txikia gara, 25 milioi pertsona bizi gara Irlandan, beraz, ideia ona da sinematografia irlandarra babestea. Ez gara babeslegiak izan behar, baina babestu beharra dago noski. Salbuespenez ari gara, salbuespen fiskalez ari gara. Ez gara selektiboak horretan, edonork lor dezake salbuespen bat, eta kasu horretan badaukagu sinema sortzaileko funtsa, 200.000 eurora arte, hori da muga, eta kasu horretan gidoia oinarritu daiteke beste leku batean, beti ere talde teknikoa Irlandakoa bada, edo taldearen ehuneko zehatz bat, edo aurrekontuaren ehuneko zehatz bat Irlandan gastatzen den. Nik uste dut kasu horretan 1.000.000 eurora heltzen dela finantziazioa, hori lor daiteke baldin eta historioa irlandarra bada berez, hau da. Irlandar batek zuzentzen badu historioa eta koprodukzio baten barruan egon daiteke, baina jatorria irlandarra bada hori lor daiteke. Eta oso herrialde txikia garen ez iaia obra guztiak koprodukzio bidez egiten dira. Serie bat izan ezik, adibidez telebista baterako serie bat egiten dugunean, agian ez da kasu hori, baina film luze bat egiten badugu edo handizaleagoa den telebista serie bat egitekotan ez daukagu baliabide nahikorik, oso herrialde txikia gara. Eta oso harreman onak ditugu batez ere Europan, baina munduan ere bai koprodukzio hori garatzeko. Industria babestea aipatu da, baina ez modu protekzionista batean, babeslegian. Asko gustatzen zait kontzeptu hori. Ales da nire aingerua, esan dezakegu, eta beste gunean ari ginen horretaz berbetan. Gaude keskatuta gaude zergadunen dirua ondo inbertitzearen beldur gara. Hau da, zergadunekiko bete behar hori daukagu. Eta zergadunak eduki ona aurkitu behar du, bere realitatea islatzen duena, Espainiakoa, Irlandakoa,
eta gero hori itzuli behar diegu. Beraz, gustatzen zaite esatea, babesten ditugula, baina ez garela protekzionistak. Eta orain, gure anekdota pertsonal bat kontatuko dugu. Gu film bat grabatzen egon ginen Irlandan, ifarekin, kasu honetan, eta sorpresa handia eduki genuen, teknikaria bilatu genituen Irlandan, eta ez egoen inor libre, danak zeuden lanean. Zoragarria zela pentsatu genuen, danak daude lanean, zoragarria da. Hala, Espainiako pertsona batzuk joan ziren bertara eta eskaintzak egin genizkizuen oso merkeak ginelako eta askok esaten zuten Irlandara etorriko naiz bizitzera eta bikoitza kobratuko dut, baina interesgarriena da hori mundu guztia zegoela lanean, zaila zen jendea aurkitzea eta hori gertatu da adibidez Kanariar uharteetan, adibidez, baina gustatzen zait hori azpimarratzea industria babestu behar dugu eta zaindu behar dugu zergaduna den dirua, baina ez modu protekzionista batean. Nik uste dut ideia hori oso interesgarria dela. Orain, ez dakit ekarpenik egin nahi duzuen, zerbait esan nahi duzuen, Martin, ziurazki player berriak ditugu, jokoan eta koproduzioa zira batean esaten zen lurralde ezberdinen finantziazioa lortzeko egingo zela eta koletilla bat esaten zen. Gero lurralde horietan banatzeko, baina gero esen nain gauza organikoa, ezta? Hala ere, bada egia hori gertatzen dela, player berriak daude, banaketaren mundua aldatzen ari da gaur egun, eta banatzaile batzuek plataforma handietara jotzen dute, bestela hilda dagoela pentsatzen dute, edukia hilda dagoela. Beraz, nola egiten diozue zuek aurre orain bizi dugun momentu horri? Nik uste dut, batez ere, saiatzen garela oso eskorrak ez izaten. Adibidez, salmentei dagokienez, badaude salmenta eragileak, agenteak eta oso garrantzitsuak izan dira gure sektorean urte askoz, baina orain ez. Jokoaren arauak aldatu direlako, besterik gabe. Eta nik uste dut, gaur egun produktoreok zarbide handiagoa daukagula, bazkide gehiago daude, plataformak aipatzen ditugu, gaiztoak izango balira bezala, eta nik uste dut produktoren txat, benetan dirusarrenen iturri berri bat dela ondo egiten badugu. Bestela, hori egiten ez badugu, jakin badakigu produktore bakoitzak bere herrialdean gero eta diru gutxiago duela. Horrek esan nahi du, gero eta gehiago behar dutela, MG gandik gehiago behar dutela, salmenta agenten gandik, baina noski, banatzaiek gero eta gutxiago ordaintzen dute, takila gero eta txikiagoa delako, gero eta salmenta gutxiago daudelako, eta hori desorekatu egin dela esan dezakegu. Adibidez, guk plataformen txatere egiten dugu lan. Eta adibidez, pentsatzen badugu behar dugula hori egiten dugu, edo zineasta batek behar badu hori egiten dugu, eta gure herrialdean adibidez, arte eta entzegu filmen kasuan oso garrantzitsua da horiek aretu batean ikustea, sinema batean ikustea pantaila handian, eta normalean hori ez da lortzen gure herrialdean baldin eta ez bada zinemaldi batean. Eta hori tamalgarria da, horregatik da ona zinemetan proiektatzea lortzea naiz eta epe labur batean den. Horrela, plataformekin harremanetan gaude, bai gu, bai Disney edo da nadalakoa, haiekin gaude harremanetan noski. Izan ere, gero eta produktora gehiago daude, plataformekin harremanetan daudenak, eta gu ez gaituzte behar salmenta gente bitartekariak garelako, eta niri ez zait iruditzen gaiztoak direnik. Nik ez dut hori uste, ez? Hala ere, egia da, gu kanpoan usten gaituztela akordio askotan, baina beno, eduki sortzaileentzat nik uste du dana direla abantaiak. Abantaia pilo daude, niretzat ez dira etxaiak, ez da mustroak naiz eta askok hori pentsatzen duten. Ni adibidez, zinemaldietara joaten naizenean, zinema jaialdietara joaten naizenean, hori entzuten dut oso gaiztoak direla. Baina nik hori uste dut edukia da benetan erregea eta agintzen duena. Beraz, pelikula egin albada eta egiten den bitartean niri 5 ikasle bat bada, telefonoarekin dagoen ikasle bat den edo plataforma den egiten bada, hori da garrantzitsuena, egitea. Oso hausnarketa interesgarria da.
berriro ere itzuliko naiz aukera horretara, abagune horretara, negoziora begira. Negoziogune batez ari gara eta aukerak hor daude, adibidez berriki, guk esperientzia hori izan dugu Norvegiako pertsona batek idatzitako gidoi bat geneukan eta estatu batuetako pertsona batek filmatuko zuen Suedian eta estatu batuetan bi herrialdeetan. Beraz, gure prozesua hori guztia finantzatzeko oso luzea izan da. 3 urte behar izan ditugu funts guztiak harmonizatu alizateko eta uztartzeko eta momentu batean zuzendaria libre egon da eta Amazonek esan du, dana ordainduko dut eta zu orain line producer izango zara. Hori da ideia eta azkenean horrela geratzen zara. Ados, ondo dago, pelikularen parte izango naizelako, film hori nitaz ari da, eta ondo dago egitea, baina line producer izango naiz eta ez benetako produktorea eta badago gorago dagoen norbait erraztasun gehiago daukana. Eta nik uste dut hori gertatzen ari dela gero eta gehiago eta horregatik oso garrantzitsua da salmenta agenten ikuspegitik ikustea. Bai, ala da, arrazoia daukazu. Salmenta agente gisa oso jesarleku erosoa izan dugu urte askotan. Produktorakoa besten dituguna, gero asko daukagu esateko guztiaren inguruan, gertatzen den guztiaren inguruan, eta hori une honetan aldatzen ari da eta arriskuan dago, zalantzan jartzen da, ez dago bat ere argi. Azkenean tortillari buelta ematen zaio estatu batuetan eta beste merkatu batzuetan eta guk orain dela 5 urte ezin genuen horretan pentsatzen genuen une hartan horrela jarraituko genuela gure paradisu perfektu eta ideal honetan, baina ez, niretzat horregatik da interesgarria honekin guztiarekin, hau da plataforma hauekin eta enpresa handiekin gidoi bat ateratzen denean berehala jendeak pentsatzen du. Eta film hau benetan egin daiteke ingelesez? Ingelesez egin daiteke? Beti galdetzen da hori, eta berehala galdetzen da. Eta berehala ateratzen da Irlanda. Eta orduan, az gaitezke funtsak eskatzen. Nik uste dut, gure lana gero eta gehiago izango dela elkarrizketak izatea Skype bidez eta ez inprimakiak betetzea diru laguntzak lortzeko eta niretzat hori ona da. Nik uste dut interesgarri izango dela, ez dakit naizen, ez daramat hainbeste denbora sektore honetan eta gainera herrialde bitxi batean nago orain, kanpoan nago, baina nik pelikulak ikusten ditut plataformetan, ez bakarrik Netflixen HBO daukat, orain oso ondo funtzionatzen du HBOk Polonian eta oso ondo funtzionatzen du koprodukzioekin HBOk. Filmak ikusten ditut, seriak ikusten ditut eta horregatik uste dut oso ondo dagoela HBO. Ados nago, oso ondo, oso une ona da eduki sortzaileentzat eta produktorentzat. Beraz, nik uste dut plataformak bertan geratu beharko litzatekeela, jarraitu beharko luketela. Nire gustatuko litzaidake, nola ez, baina arrisku bat dira, arriskutsuak dira hurrengo urteetan produktora independenteentzat, finantziazio funtsentzat, Europakoentzat, kasu honetan, arriskutsuak dira plataformak. Zergatik? Oso gutxi dira eta oso handiak eta erabakiak hartzen dituzte. Oso erabaki nabarmenak horregatik Europar gisa uste dut esfortzuak egin behar ditugula, alegindu behar garela, eduki sortzaileak babesteko, horiek laguntzeko eta gogorarazteko garrantzitsua dela aniztasuna eta aukera ugari egotea. Hau da, denok ez dugu egin behar 5 pertsonek nahi dutena egin. Eta teknikari dagokienez, demanda asko dago, eskari asko dago, teknikari batzuei dagokienez eta plataforma zehatz batzuetarako, baina tokiko proiektuak direnean eta ingelesez egin ezin direnean, kasu horretan, beste gauza batzuk kudeatu behar ditugu eta beste gauza bat da oso desberdina gainera. Agian erosten dizute, baina oso merk eta oso presio basuan. Beraz, kontuz ibili behar gara, etorkizunean, azkenean, denok lan berberak ez egiteko, haiek nahi dutenak ez egiteko. Gustatuko litzaidake plataformen, streaming plataformen gaira itzultzea. Badaude telebista kateak, banatzaileak, zinemak eta galtzen ari gara. Zentzu horretan galtzen ari gara. Hau da, publiko gazteena galtzen ari gara eta onartu behar dugu galtzen ari gara belaunaldi gazteena. Eta ez dakit zer egin dezakegun horiek ez galtzeko edo galtzen ez jarraitzeko behintzat. Gure telebista katean
audientzia gero eta nagusiagoa daukagu. ZTF da, eta batez besteko adina 60 urtekoa da gure kasuan. Eta gure katearentzat arte katean batez bestekoa 50 urtekoa da, baina hori ez da egokia. Zer egin dezakegu orduan? Produkzioaren ikuspegitik zer egin dezakegu animatzeko, gazteak animatzeko eta sinemara joan daitezen. Niri ez litzaidake gustatuko sinema hiltzea. Azkenean, nik uste dut denok gaudela ados, ez dugu nahi sinema hiltzea. Desastre gutxa izango litzateke. Eta zer egin daiteke horren aurrean? Elkar gaitezke eta ez Netflixer horien aurka, ez horien aurka, baizik eta elkartu behar gara, eta elkartu behar gara beste aukera bat eskaintzeko. Ez daki zein den, baina hala izan beharko litzateke. Zerbait gehitu nahi nuke, Alexander. Bitxia da, joan den astean, bilera batean egon nintzen, Dublinen, bilera batean egon ginen produktoreekin eta telebista kate publikoekin, eta desagertu egingo da hori guztia, ez dakigu. Hain zuzen ere, Irlandako gazteek ez dute ordaindu nahi, ez dute telebista lizentzia ordaindu nahi, gure herrialdean, lizentzia bat ordaindu behar da, telebista ikusi izateko, eta gero eta gehiago ikusten dugu gazteek ez daukatela interesik. Hau da, telebista kateetako programak ez aizkiela interesatzen, ez dute ordaindu nahi, lizentzia eta ez dute ordaintzen, eta ez daukate telebistarik. Nik uste du kontziente izan behar garela eta jakin behar dugula oso garrantzitsuak direla telebista publikoak. Funtseskoa da politikarako eta aurrentzako telebista adibidez oso garrantzitsua da. Badago irratian zuten duen jendea ere, bai. Gero eta gehiago esaten da, desagertu egingo direla kate klasikoak, betiko kate klasikoak desagertuko direla. Gazteek zergak ordaintzen dituzte ere, bai. Publiko potentziala dira, eta horregatik kontziente izan beharko ginateke, erakarri behar ditugula pertsona horiek, gazte horiek erakarri behar ditugula, eta denok ez daukagu minbizia, baina denok ordaintzen dugu osasun publikoko zerbitzua eukitzeko, denok ez daukagu autori, baina denok ordaintzen ditugu errepidea, gauza bera, erabide publikoen kasuan. Años, un speech que hizo el director del CNC francés, que a mí me impactó. Frantziako CNC-ko zuzendariak egin zuen zerbait, niretzat oso deigarria izan zena, urtero Frantziak harritzen gaitu, datu honekin animazioan inbertitzen zen euro bakoitzeko 16 jasotzen zituzten bueltan. 10 barkatu ez 16. Datu hori benetan harrigarria zen, eta Irlandan 3,5koa zen fikziorako, eta gogoratzen dut CNC-ek esaten zuela. Nahiago dugu asko gastatu honetan, eta haiengan inbertitu joango direlako, urrunduko direlako, baina gero itzuliko direlako. Eta Frantzia, esan bezala, diru asko gastatzen ari da horretan, eta ez dakit hori zuen herrialdetan ere horrela izaten ari den, edo nola izaten ari den. Bai, ni ados nago plataformak ez dira arerio beldurgarriak. Eta aldi berean, egia da, plataformek eduki batzuk eta modu batzuk proposatzen dituztela, eta horiek batez ere Europa kanpotik datozela. Beraz, haiekin aliatu beharko gara, haiek ematen dutelako dirua, baina borrokatu beharko dugu Europako ikuspegi hori manten dadin, bestela, gazteek, nerabeek, ez dutelako ikusten Europako zinema, eta Estatu Batuetakoa ikusten dutelako. Audientziei dagokienez, Espainian zehazki, merkatu kuotarik onena dugu, animazio filmak ditugunean, gazteentzako filmak ditugunean, beraz, gazteak bai, joaten dira zinemara,
Gazteak batez ere, gurasoekin asko bultzatzen dituzte zinemara, eta ez dugu datu zehatza. Baina merkatu kuota ona dugunean izaten da aurrentzako filmak egoten direlako animaziokoak, beraz, haientzako edukia sortu beharko genuke. Edukia duen zinema ikusteko gogoa ere izan dezaten. Badaudelako guztiz modu estatubatuarrak dituzten seria plataforma batean. Egon den serie handi hori, orain nazioartekoa dena, nik azkeneko 3. sasoiko kapitulo bat ikusi nuen, eta guztiz amerikanizatu da. Espainiakoa zirudien, eta orain guztiz estatubatuarra dirudi. Noski, nazioarteko ikusleria horrentzat egina da. Beraz, nire ustez beti aliatu beharko gara, baina gogoan izan da gure jatorri kulturala eta europearra. Nire ilobak 13 urte ditu eta japonesa baino japonesagoa da, beti ditu behia pintatuta eta ez badijoa nimo edo ezakit nola, izena duen bezala jantzita, ez dago pozik ez da. Berak anime film guztiak ezagutzen ditu eta ezakit non lortzen dituen. Uste dute, galderentzako txanda bat ireki beharko genukeela, eta ongi badiritzozue, eztabaida bat irekiko dugu, hemen daudenekin. Kaixo, egunon. Eskerrik asko egia esan oso interesgarria izaten ari da. Ni batez ere banator exhibiziotik. Beraz, interesgarria izaten ari da ikustea nora joaten ari den eztabaida. Kontzeptu hori, produzitu ezagun edukia, gazteentzat, familientzat, bada pixka bat, Campo de Sueños film hori gogorak hartzen didan zerbait, ezta? Nire ustez ez da horrela. Egin behar da ikusentzunezko trebakuntza, hori egin behar da. Eta uste dut lan hori falta dela. Zinemaren legea ez dago garatuta, zentzu horretan, ekimen berriak egon badaude, eta zoragarria da hori ikustea, baina nazioartera joaz, ulertzen dut, aurrekontu gaitasuna, beti modu berean ulertzen dela. Baina, ikuspegi naifago batetik, 2-3 jokaldietara pentsatzen badugu, uste dut bide horietan sakondu beharko dugula, elkarrekin lan eginez, audientziak lantzeko eta produkzioari erreparatuz ere, bestela ez duelako axola zenbat eduki egiten dugun. Europako eduki zoragarria edukial izango dugu, baina zure ilobak bezala, ez dute ikusiko. Beraz, agian finantzak eta behar horien barruan, ere eska genezake ahalegin bat produzitzen diren filmei dagokienez ere. Eta erantzukizuna ez jartzea zehazki funtsetan, mesedez galderak laburrago egiteri baduzu, bestela interpreteak zoratuko dituzu. Resumida, que como... Galdera laburtuta. Zein aukera ikusten dituzue, asmo bat eskatzeko, ikusleak lantzeko, edukiekin lotutako funtsetara heltzeko. ICA Cultura, ahora que ya no somos Ministerio de Educación y Cultura, sino que es Cultura y de... Kontuan izan behar dugu, ikatik ez dugula, zein den ministerioaren izena, ez da, kultura eta kirola da, ez da? Eta gunaiko genuke,
Ikusentzunezkoak ikastetxeetan irakastea, plastika eta barri irakasten diren bezalaxe. Uste dugu garrantzitsua dela, hezkuntza planetan, hori esartzea, batez ere gaur egun edonork egin dezakelako film bat. Eta gure apustua izaten ari da, horren aldekoa, hain zuzen ere, hezkuntza planetan lan egiten ari gara. Orain ez dugu indarrandirik ikan hori egiteko, baina badugu gure helburuen artean. Lortzea ikusentzunezko ikasgaiak egotea ikastetxeetan. Izan ere, eren egun produzitzaile batekin ari nintzen afaltzen, eta esaten zidan, Madrilen badagoela ikastetxe bat, ikusentzunezko ikasgai bat zutena, eta itxi egin zutela, eta jende askok esaten zuen han ikasitakoak, nik zineman lan egitea erabaki nuen, han ikusten genituelako filmak, eta horrek inspiratu zidanan efektu bereziak lantzan genituen, raiatuz, eta bar. Beraz, interesgarria da ikastetxeetan lan egiten hastea. Hori denon artean lortu behar dugu, eta uste dut gizarteak eskatu beharko duela ikasgai gisa egotea. Beste galderarik? Egia da, garrantzitsua dela ikusentzunezko prestakuntza, eta garrantzitsua da ere Europako gune komun bat sortzea. Eta esango nuke ere prestakuntza emozionala garrantzitsua dela Toulouseen, hain zuzen ere, aurkezten zuen valentziar batek prestakuntza honekin lotutako proiektu bat, eta izugarri izan zen, berak gaztei, erakusten ziena zen afektibitateari buruz, sexuari buruz ikasi nahi baduzue, ez duzu zertan pornora jo behar, badago zerbait askoz ere praktikoagoa. Eta tira, aipatzen zaitut, baina zu aitzindari izan zinen, nazioartean. Beraz, lan asko dago egiteko, eta horrek eragingo du ere espektroa aldatzea. Galderak, bai badaukagu batan. Hola, más que una pregunta es un comentario sobre América. Bai, amerikanizatzeari buruz edo ez amerikanizatzeari buruz. Maila globalean. Anekdota gitxa dola gutxi New Yorken egon nintzen, eta Espainiako seriei buruzko ohar positibo asko jaso nituen La Casa de Papeli buruz hitz egiten zidaten, jendeari asko interesatzen zitzaion. Formato amerikanizatuta egon arren, mapan jarri zuen Espainia. Zer iruditzen, hori amerikanizatzea dela ulertu beharrean, munduko beste zatiak ara eramateko modu bat dela ulertzen badugu, hango ikusleengana heltzeko modu bat bezala ulertzen badugu. Perdona, es que yo me perdí un poco la pregunta. Que estoy un poco rubio hoy. Ez dut ongi ulertu galdera. Ea zer iruditzen zaizuen nazioarteko ikusleentzat irisgarriagoa egitea Europako edukia. Pentsatuz, etorkizunean eduki gehiago egin ahal izan dezagun Europan, nazioartean erakargarria izan dadin ere. I think that's probably happening organically in a little way already, especially. Uste dut hori dagoeneko modu organikoan gertatzen ari dela Netflix bezalako plataformetan. Europako serie asko daude, jendeak ikusten ditu, subtituloak daude. Eta
Espainian uste dut bikoizketa tradizio handiagoa duzuela, ezta? Ba, uste dut azpidatziak gero eta ohikoagoak bihurtzen ari direla, ezta? Eta hori ona izango da jendea ohituago egongo delako eta gainera bestaldera ere gertatuko delako Europako seriak ikusten ohituago egongo direlako. Eta gu adibidez oso ohituta gaude azpidatzietako produktuak kontsumitzen eta pentsatzen dut Netflixekin ere hori gertatzen ari dela eta gero ohituago egongo dela jendea azpidatziak erabiltzen bestelako produktuak kontsumitzeko.